udalari, eskerrak etortzagatik, eskerrak zuei prentxaile bai, eta bereziki baita bebi otoi, gaur egun berezi dolako behaiekin eta toain fungu da dena pixkaran esplikatzen. Hori joko bigarren arren egun izango dugu hau, eta baina arte prestatuta dauna da goizian amabik aldea hasiko da fanfarre bat inguruan bueltaka, eta gero ordu batak aldea da marmitako emango dugu, eta gero lauretan izango da baina hartuko gai garrantzitsuna ez izango da. 26. horiaren zetxiera, eta aurten 81 tripulazio izango ditugu, horrek esan egin 1.200 arraunlaritik gora izango ditugula hemen beran. 85 izan zen aurrenekoa, eta orduztik 17.000 arraunlaritik gora pasadia, eta horrek ekartzen duena ez guretzako egun berezioa da, ikuste dugu kanpotik bai egun seinalatu bat izaten nahi dela, eta garrantzia eman nahi dugu hori. Ze importantzia eman dion, klub bakoitzak bai etortzen dela festa girora, eta gero historikoki ikusi dela, traineru bakoitzako, klub bakoitzak eman dion garrantzia prestakuntza aldetik, gero udalan asko nabarmendu dalako hori jaitsieran ze maitze eman dian, hemen ondo ibili dana, gero udalen emai ondo ibili dela, eta hori guretzako garrantzia daka, estatus bat ematen dio, eta alde hortatik gure aldetik lanare bai urtetik urtea izan behar du hobia. Ibilbidea betikoa izango da, senior gizonak izan ezik besteanak 4.000 metroko bidi ingo bez, seikolatik hasita honean jo, eta gero mutila seniorrak mapiletik urtero bezala. Horrez da aldaketaik, eta gauza gutxi gehiago. Gero bai eskatu behar duguna da larun baten delegatun bileran, eta aurretik bai jakin dadila eskatze duen guztia arauak ondo betetzekoak izango dela eukiko duen movimentu guztia gatikan. Azkenen hemen voluntario lan handia dago, baina hori ez baldin badu betetzen azkenen kaos bat izan lehike, lehen esan dezela 1.200 arraunlaritik gora izango dira, eta arauak ondo betetzen ez baldin baitugu, arazo baten sartzea dakau, eta hori nolabait ekidikil behar dugu. Eta gero bai eskerrak emanen nahi dizkiogu, horiko arren elkartetik, bai udaletxeai, usten dizkigun zerbitzu guztiengatik, emate duen apoioagatik, eta era beren zauzko arren elkarti ere bai, behailegatik izan espalitz, hemen ez ginek ez hartuko, eta horten 20 bat traineru bateatzea gazti behaien enbarkaderotik, eta eskerrak, Jon Artola eta Zarauzko arren elkarteai. Eta horten batik bat, ja agurtu nahi dugu, begiotok 10 urte inditu gurekin, 10 urte oso gorrak, hasi zian bigarren mailan gaudelare gurekin egon da, neskan hasieratik, guretzako apoio handina izan da, ez dute utzi, eta bain momentu ikonenen ongianen, iritsi ganen, baina gure esaten digu eta guretzako hori gore bada. Eta gaur egun etorri zaigu bideoton partetik, eta guretzako hain berezia dan, hemendik aurrera hain berezia izango den ikur hau, eman nahi genioke eskerrak emanez. Eskerrik asko zuei, zuen enpresai, Gabrieli, bereziki, aurreko direktibakin lortutako guztiagatik, eta hemen bai agur bero bat. Eskerrik asko. Nera aldetik gauza gutxi gehiago, larun batean gaur bezala prentsak egin garra daukan, eta danak horrik ustelean, egun polit bat ateratzen dan, eta anuskai uste jat. Esan dezakegu Orion arraun jetxerarekin Orioko identitatean igoera etortzela, ez? Orio zerbait den bada arrauna da. Arraunak adierazte egun gatozen eta noagoa zen, eta alde batetik nortasunaren ikur bezala, eta bestalde ere bai bolondrez
herrian hainbat jende egiten lana goraipatzen dulako egun honek. Udaletxetik nik uste gure babesa arraunetxiai, arraun elkarte batez ere egiten duten lan guzti horregatik, baina nik uste protagonista arraunari behar diala eta lan gutxi gehiago esateko, ez? Arrotasunez egun hori besarkatu, gure babesa eskaini eta osatu dezala arraunariak egunan behar. Bueno, behi alto naletik aurreneko gauza eskerrak eman hori joku galai, zaletuei, klubai, zatik izan dira 10 urte gure simbolua bezala dortoka, pixkanaka, beti aurrera guneala, eta horia gurea da, horretan hain urte onak izatea. Eta, Gabriel da enpresa guztian partetik eskertu, eta zapatuan ikusten oso egun berezila izango dela, zati bai eguraldia ona izango da, inauteriak, esan bezuen bezala beste tripulazio eta beti bezala arraunare jai bat izango dela. Eskerrik asko. Honekin bukatuta emate dugu, eta larunbatean giro ona da eman da, así que deno disfrutatzea eta dena ondo atea dira. Eskerrik asko etortzea.